zuen berak aian dugu jenat, poeme de jenez, oso persona bitxia, oso olarkari handia, etxan apaiza, eta hori ere gara jartan ilustratu izateko, pues, esan aparteko izkeri bat. Bere ondare utzi zigun oso olarki ederra dira, egia esan ez dakit musikatu ote dira anitz, bere olerkiak, ja, bueno, hor dago Pierre Paulen lana, eta uste dut horrek esan nahi du azkenean lan egiteko asko gelditzen dela, ez? Right. Oraindik, eta hori pozgarria da, ez? Baina batez ere gerora, gerora datozenen artean, nik eskat ez da bia puntu bat jarri nahi nuke, eta omen bai Jean-Michelen lana aipatu nahi dut, eta laguntza eskatu nahi dut, hainbat kantu ekartzeko eta aurkezteko, Pierre Topete txaun, Etxaun Barkose bezala ezaguna, Barkosen jaiota hiltzalako, 1786 urtean jaiota, 1862 hil. Tragedia batean bizi izan zen gizon hori, eta tragedia segurazki munduaren historian askotan gertatu dira nolako tragedia, baina persona hori kontatu egin zituen, idatzi egin zituen, kantatu egin zituen, eta gero nolabait ere garai hartatiko nuntza, bere kantuak eta bere historia, bere legenda guzti horiek transmititu egin dira. Eskutik eskura, iparraldetik hegoaldera, hegoaldetik iparraldera, danon eskumenera datoz eta oso ezagun egin dira bere kantuan itz. Zer da zentzako, Pierre Topete? Pierre Topete etxagun da, Schuberoan, olerkarri handia eta bon, denek, txipi handiek, bon, eskuara dakitenek, azteko, ezagutzen dute, eta hemen kantatuko ditut kanta batzu oso ezaguna direnak. Ursapal bat badugu herrian tristerri, migarrez ari duzu kaloian barnetik, bere beiti izan utzirik, kontzola eza zie, zieka diztitik. Beste kanta bat. Mundian male ruzik aniz bagirade, benani bezain denik ez da ni hurere, ni hauren funtsetan izan nahi zabe, hamar urten galerak enetza dirade. Hor, beti etxagunek jakin izan du, genia hori izan du, bere zorrigaitzaren jendeari eta zertzera, hedatzia, eta jende kantatzen dute dituztelaik bersu horiek kontutan hartzen dute poeta, eta poeta da martiro bat, etxagun, eta hori da, hori izan du geni hori ikaragaz. Zergatik maite da inbeste Schuberoan etxagun Barkose, asko sufritu duelako? Bai, asko sufritu duelako, eta bo... Anitzetan kantatzen da sufrimendua, malekoria hori, eta bo, oso... Asko sufritu du, zeren, bo... hori literaturan ez da ardura gertatzen, errandu, salatu du, bertsu bat zuetan, errandu, amak idor bihotza eta bularra. Hori, Aritxelarek, Jean Aritxelarek, eta inon ez da olako ama bat iburuz, olako bersurik, inork ez du izkibatu, ez beste literaturetan. Dena dela, horre ere, izka trufako kantuak ere bat zituen, Maria Soldat Astero, Benito eta Benitoren gandik ezagotu izan ditugun kantu horiek. Bai. Maria Soltak Astero, bi amoro zahar berro, irur hogei amarna urtetan, hartu die amodio. Kastero jelostuz gero, Maria Soltez zari kampo. Horrere, trufa bat, hiru hogei amarna urtetan,
neska bat edo andere bat ezin da haurdun izaten, eta hor trufa bat nahiz eta beti trufen onduan baren zorrigaiz bat, neska mazte hori igual pentsatzen du ohala dela, eta eta bai, txau, eta ele, zun, ikaragari, eleganki hor kantu elebatuena edo edo zerutiarrenetako bat berea aire delizio zuntan oso kantu dulzea da, bai, oso baikorra da, kontraste egiten du beste kantuetan garatzen duen tragedia edo itxura eskor guzti horrekin. Eta hau da, mendian maleruz edo bakatu. Anhaide delizio zuntan da etxagun bakosen lan nagusia. Ahaide delizio zuntan biberset geitit kantatu ene bizitze molde gaitza mundu horri deklaratu ihuri ere soz bate batxigabe ez eskandalik xerkatu zortzi urte sartu horre beriz beti ene nahi uken nahi sartu ni martiro bat izan du beti bere buruaren maitazteko eta batzutan ere hugiazteko niko gondiate aspaldian milenio untan sartu dik lehen urtean edo joan ginela elkarrik lan simularan ekin bira bat, tur bat egin genuen Siberuan zehar, eta txoko bakoitzari kantu bat edikatzen zion gure lagunak, ez? Eban hor, txoko bakoitza badu bere argota kanbilu ustetiraz hor, buelta barkosetik maia lehena santa garazi larraine basaburua eta buelta osoa emanik txoko bakoitza du bere bere kanta eta pierto pete txoko bakoitzari ere eskinia zion bere kantua. Zerbait gehiago bibertze dolorizik hor bada. Bibertze dolorozi nahi ditzut kantatu plazer du zielarik jente gunak behatu bero geitala urte segitu non etzeita danian familia jelostu orozar negatirik nahin usu abiatu ene haurak adio seme alhabakoro Josefateko sohun ara kontra hartio izanagatik eben apur bat eskernio edukazie beti Jezuzia modio harek sendotu rentu zien zauria korro. Kantu ederrak eta segurazki aipatzen da anitzetan